Bartolomedeunaren eliza herriaren sorreraren ondorengoa da, aztarna arkitektoniko zaharrenak 15. mendearen amaierakoak edo 16. mendearen hasierakoak baitira. Elizaren kanpoaldeko hormak jatorrizko harresiaren parte zirela uste da, harresi horrek hiribilduaren tamaina mugatzen zuen jatorrian. Hasieran batean, udalerriko bizilagunentzako hilerri gisa ere erabiltzen zen. Orduz geroztik, elizak hainbat aldaketa jasan ditu birmoldeketa edo kalteen ondorioz gaur egungo itxura hartu arte. Tamaina ertainiko eliza da eta 5 ataleko nabe batez osatua. Zabala gurutzen ganaz egina dago eta alboetako kaperak kanoi gangaz hornituta daude. Dorreari dagokionez, plaka lau batez bereizitako 3 gorputz ditu. Beheko atala elizpeak hartzen du, zirkulu erdiko 3 arkuz egina dago, egurrezko abez estalitako espazioa sortuz. Arkupea, eraikuntzaren elementu interesgarrienetako bat da eta erdi puntuko 3 arkukoa. Portikoetako zoruak erraikarri hornituta daude. Erretaula nagusiak, azken birmoldaketa jasan zuen 1983 urtean uholdeen ondorioz, ia erabat birmargotu behar izan baitzen. Bartolome beraren patroiaren irudia aipagarrienetakoa da estilo erromanista jarraituz egina. Erretaulatik kanpo, koruaren azpian kokatutako Kristo gurutziltzatua kontuan hartzekoa da, 16. mendearen hasieran egina. Ezaugarri horiek guztiek sakonki eraldatutako eraikina bihurtzen dute Bartolomedeunaren eliza aurreko garaietako aztarna batzuk gordetzen dituen arren, funtsean eraikin garaikidea dena.